Bueno, badakizuen bezala, bihartik aurrera, bai ostegunan eta ostiralean, 24 pertsona epaituak izango dira, duela 3 urte terdi, Errekaldeko lursoruan egondako kukutza gaztetzearen kaleratze eta eraiste lanen ondorioz. Badakizuen bezala, 3 urte hauetan, lursoru horretan ez da ezer eraiki, berdin jarraitzen du, tapiatuta jarraitzen du, eta bestalde batetik, desalojo horren ondorioak heltzen jarraitzen dute. Zein formatan? Ba, bueno, zitazio judizialen forman. Orain, 24 pertsona epaituak izango dira, baina aurretik ere beste batzuk epaituak izan dira, eta etorkizunean beste 20 pertsonen epaiketa espero da. Eta guzti hau, kukutzan gertatutakoaren erantzule nagusia izan den Bilboko udaletzearen hitzik entzun gabe. Horregaitik, pentsatzen dugu momentua heldu dela berriro gai hau Bilboko udalbatzara bueltatzeko. Zein zentzutan edo zein norabidetan, bueno, ba, planteatuko duguna da alde batetik, Bilboko udaletzeak eskatu behar duela, epaituak izango diren 24 pertsona hauen kontrako akusazioak bertan bera geratzea, ez daukala inungo zentzurik 3 urte terdi desalojoan gertatutakoa epaitzea, batez ere kontutan edukita lursoruaren jabea edo eraikinaren jabea akusaziotik kanpo geratu dela, eta gero bestalde batetik planteatzen duguna da baita ene, ba bueno, udalak maigaineratu duen bezala lursoru horretako jabeak eraikin berria eraikiko du dirudienez hemendik eta gutxira, eta bueno, eraikin hori eraikitzearen truke udaletzeari 360.000 euro ordaindu bar dizkio. Bertan eraikiko den 15%-ari dagokion, hau da lursoru legeak esartzen duena. Bueno, ba guk planteatzen duguna da kontutan edukita udaletzeak bai Errekaldeko bizilagunekin eta bai Errekaldeko auzoarekin izandako jarrera arduragabe horri aurre egiteko edo konpensazio moduan planteatzen duguna da diru hori Errekaldeko auzora begira izan behar duela edo bideratu behar dela. Kalte ordain moduan bideratu behar dira 360.000 euro horiek. Azken finean, eta ez bakarrik EAJ, baizik eta Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularraren laguntzarekin, beraiek izan zirelako Errekalden gertatu zirenaren erantzunle nagusiak.